Buktegiko podcastak. Ongi etorri Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Podcast hau egiten dugu Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla, hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin. Eta prestatu munduko kontakizunik bikainenak euskaraz entzuteko. Gaur, Percival Everett idazle afroamerikarraren ipuin bat dakargu, kultur jabekuntza, edo ingelesez jatorrizko izenez, The Appropriation of Cultures. Percival Everett, 1956an jaio zen Amerikako Estatu Batuetan. 20 liburutik gora argitaratu ditu, batzuk narrazio bildumak eta beste batzuk novelak, hala nola, Erasure, I Am Not Sidney Poitier, edo Damned If I Do. Ingeles literaturako irakaslea da Hego Kaliforniako Unibertsitatean. Estatu Batuetako hegoaldeko narratzaileen tradizioaren ildotik, Percival Everettek groteskoa maite du. Tragikoa eta komikoa nahastuz eta osagai surrealistak tartekatuz, genero, arraza eta kultura erlazioak eta estereotipoak aztertzen ditu eta ikuspegi harrigarri eta kitzikagarriak ematen dizkigu umore handiz. Gaurko ipuinak jabetze edo apropiazioaren kontzeptua jartzen digu begi aurrean. Kultur jabekuntza da talde batek beste talde baten kulturako elementu bat eskuratzea. Ideiak, simboloak, tresnak, irudiak, soinuak, objektuak, estiloak eta bar. George Lipsitz kultur eta arraza teorikoak definitu zuen kontzeptu hau antiesentzialismo estrategikoa deritzon terminoaren baitan. Antiesentzialismo estrategikoa da beste kultura bateko forma bat erabiltzea norbera edo norbere taldea definitzeko. Minoria batek, talde nagusiak, beraren aurka erabilitako termino bat beregana dezake, esangura berriaz jantzi eta bere identitatea sendotzeko. Hori gertatu da adibidez, gay edo queer hitzekin, jatorriz, kutsu negatiboa baitzuten. Fenomeno bera aurkitzen dugu, naiz eta ez beste adibidean bezala orokorturik, marikoi edo bollera hitzekin, berba hoiek GLBT kulturako pertsonek darabiltzatenean. Desaktibatu egiten dute termino horien negatibotasuna, harrotasunez betetzen dute, eta beren identitateen ikur bihurtzen dute. Kultur jabekuntzaren kasu espezifiko honi, hau da hitz baten negatibotasuna indargabetu eta hitz hori norbere identitatea adierazteko harrotasunezko ikur bilakatzea, berreskurapena edo birrapropiazioa deitzen zaio. Edozelan ere, alderantziz ere gerta daiteke, alegia, gehiengoa gutxiengo baten ikur batez jabetzea. Gogoratu kasurako, palestinar estiloko zapien ugaritasuna kolore guztietan azken urteotan. Beraz, norabide bietan gerta daiteke jabekuntza edo apropiazioa. Hori, kulturen arteko interakzioaren ondorio hutsa izango litzateke, tartean dena aldatzen duen faktore garrantzitsu bat espalego. Hau da, kulturen arteko botere jokua. Ez da gauza bera, kultura sendo, zentral eta indartzua izatea, eta kultura txiki, periferiko eta ahula izatea. Beraz, George Lipsitzek dioenez,
Kultura handiak kultura txikiaren elementu bat bereganatzen duenean, tentu handia esan beharko luke forma horren zirkunstantzia historiko-sozialak eta esangura espezifikoak gogoratu eta aitortzeko. Bestela, jabekuntza horrek kultura handiaren eta txikiaren arteko botere desoreka areagotzeko besterik ez baitu balioko. Eta, gehituko nuke nik, kultura bien arteko harremanak gaiztotzeko. Kultura txikia, iraindurik sentitu baitaiteke, uste badu, identitate elementu bat ostu diotela eta esangura sustu. Esaterako, zaindu maite duzun hori kanta, Euskaldunon egunkariaren itxeraren kariaz sortu zuen Ruper Ordorikak. Eta gertaera horrekin sufritu zuten guztiek, injustizia handi baten simbolotzat daukate. Jakina, edonok dauka abesti hori kantatzeko eskubidea, baina mundua, hobea litzateke, kultura txiki horretakoak ez direnek, hau da, egunkariaren itxierarekin sufritu ez zutenek eta salatzeko premiarik sentitu ez zutenek, edo areago, itxiera txalotu egin zutenek, mundua hobea litzateke diot, baldin eta horiek, kaso egingo baliote George Lipsitz jaunari, eta zaindu maite duzun hori kantatzearekin batera, gogoratu eta aitortuko balute abesti horren zirkunstantzia historiko-soziala eta esangura espezifikoa. Eta hau esan da, goazen orain Percival Everetten kultur jabekuntza ipuin genialarekin gozatzera. Historia honetan garrantzia duten simboloak bi dira. Bata, Dixie kanta, hau da, Estatu Batuetako Gerra Zibilean konfederatuek, hau da, beltzen esklabutzaren aldeko matxinatuek, erabilitako himnoa, eta bestea berriz, konfederatuen euren bandera. Sananderren gurutzea ere deitzen zaiona. Muturreko talde askok darabilte bandera hau Estatu Batuetan, adibidez, Ku Klux Klanek. Ipuina hobeto ulertzeko, komeni da jakitea, bandera hori Hego Karolinako Kapitolioko, hau da, Hego Karolina estatuko gobernu eraikineko kupulan egon zela zintzilik 2000 urtera arte, eta urte horretan onartutako legeak aldaketa bakarra ekarri zuela, alegia, bandera konfederatua kupulatik jaitzi eta Kapitolio aurreko lorategian dagoen soldadu konfederatuen omenezko monumentuaren ondora eroatea. Bandera konfederatuaren erabilera kirol ikuskizunetan, eskola eta unibertsitateetan eta automobilen matrikuletan gatazka iturria da oraindik ere Amerikako Estatu Batuetan. Kultur jabekuntza Xerezaderen artxiboaren jaian irakurri zen zuzenean jende aurrean 2012ko azaroaren 23an Bilboko Ika Ateneoan. Narratzailea Iban Zaldua izan zen eta protagonistari Luistxo Fernandezek jarri zion ahotsa. Gainerako irakurleak Goizalde Landabaso, Ana Morales eta Inigo Roque izan ziren. Soinua Jasone Larrinagak jarri zuen. Ipuinaren euskarazko itzulpena Ana Moralesena da. Eskerrik bihotzekoenak ematen dizkiogu Percival Everetti ipuin hau euskaratzeko eta grabatzeko baimena emateagatik. Gaurko atala, Ixa Amar entzuleari eskaintzen diogu. Eta orain, entzun dezagun, kultur jabekuntza. Egilea, Percival Everett. Itzultzailea eta irakurlea, Ana Morales. In the land of cotton, old times are not forgotten. Look away, look away, look away, Dixieland. In Dixieland, where I was born in early on one frosty morning. Look away, look away, look away, Dixieland. I wish I was in Dixie. Hooray, hooray, in Dixieland. The look my dance in it and I'm in Dixie. Away, away, away down south in Dixie.
Mary will the weaver, William. Daniel Berkeleyk dirua zeukan, amak hiltzean utzitakoa. Etxe bat zeukan, amak hiltzean utzitakoa. Brown Unibertsitatean ateratako ikasketa amerikarretako titulu bat zeukan, nolabait eskuratu zuena, baina artean ere berari ezer eskuratu ez ziona. Martin gitarra bat jotzen zuen, 1940koa, Barkus Berry markako pastilla batekin, eta 1976ko Jensen Interceptor auto bat gidatzen zuen. Erosi zuena, amaren aizpak hiltzean utzitako diruarekin, hark espaitzuen seme-alabarik. Daniel Berkeleyk ez zuen lanik egiten, ez eta horren premiarik izateko itxurarik. Denbora gehiena, irakurtzen ematen zuen. Gau batzuetan, Hego Karolinako Unibertsitateko kampusaren ondoko garito batera joaten zen, eta jasa jotzen zuen tipo batzuekin, egun osoan gogor lan egindakoak denak, baina Danieli kargorik hartzen ez ziotenak horregatik. Danielek betiko gauzak jotzen zituen bere konpaiekin, baina berak benetan maite zuena aspaldiko doinuak ziren. Gau batean, ikasle elkarte bateko mutil zuri batzuk aldarrika hasi zitzaizkion agertoki gainean gitarra akustikoa hartuta zegoen gizon beltzari. Eta, "Jo Dixie! Jo Dixie!" hasi ziren oihuka. Danielek luze begiratu zien. Aztertu zituen adin handiko irribarre haiek, eta aurpegi puztu eta zurbiletan inkatutako begi garagardoz distiranteak, golf kamiseten eta txino praken gainetik begiratzen ziotenak. Haiengandik begiak apartatu eta so egin zien berarekin jotzen ari ziren konpaien arpegietako espresio deserosoei. Eta gero, lokalean zeuden gainerako ikasleen aurpegi lotzatuei. Eta orduan, jotzen hasi zen. Ariak lastandu zituen astiro, melodia osoa behin osatzeko, eta gero, adi geratu zen gelaren gainean amiltzen hasitako isiltasun hilari. Slaida erabiliz, txikitatik gorrotatutako kantaren zukua atera zion gitarrari. Melodia hura, zuriek beti ateratzen zutena, beren buruari eta beste jende horri, non zeuden gogoratzeko. Danielek kanta abestu zuen. Astiro abestu zuen. Abestu zuen hitzak sentituz. Erabakiz hitzak bereak zirela. Erabakiz kanta berea zela. Hango garaiz zaharrak ez daude ahaztuta. Kanta kantatu zuen eta inguruko isiltasuna entzun zuen. Eutsi egin zion ahots satirikoaz kantatzeko irrikari. Benetan sinesten zuen kantatzen ari zena. Begiratu arantz, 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 Dixieland. Amaitu zuenean, gora begiratu zuen. Gela bete begi, berarizo. Pertsona batek txalo egin zuen. Gero beste batek. Eta laster, taberna txalos eta lauriz bete zen. Ikasle elkarteko mutilak bereizi zituen atzealdean, eta trumilka irteten ikusi zituen. Ate ondoan zeuden pertsona pare bat, haiei barreka albotik pasatzean. Rogerrek, saxo tenorea jotzen zuen morroiak, txapaka egin zion Danieli bizkarrean, eta bete-betean txo, edo totala bezalako zerbait esan zion.
Orduan Rogerrek Take the A-Train kantaren lehenengo notak jo zituen eta ekin egin zioten. Emanaldia amaitutakoan, tabernako barrarako bidean zijoala, bertan zain zeukan garagardoa hartzera, unibertsitateko gazte guztiek txapaka egin zioten Deinoli. Ez zioten aparteko graserik egin, bizkarreko txapa-txapa hoiek, baina ez zuen horretan energia gehiegi gastatu. Lanpetuta zegoen bere sentimenduak argitzen, jo berria zuen pieza horren inguruan. Kanta, artez eta bihotzetik jo izanaren ironia, are ironikoago egiten zuen, jo bitartean artez eta bihotzetik atera izanak. Hegoaldeko lurra beretzat aldarrikatzen ari zela, edo gutxienez, bere odolaren bertakotasuna aitortzen. Kotoiaren herria, berea zen eta ostia, ez zegoen ez astuta. 23 urterekin, haren amorrua freskoa eta tipikoa zen. Eta alakoxea zuen, hari buruzko lasaitasuna ere. Nola ahaztu zezakeen amorru hori boladaka. Harik eta gau hartakoa bezalako zeozerk, ikasle elkarteko mutil zurien kontu hark, edo beste barik, ispilu erretrobisorean azaldutako argi urdin keinukariak, berriro berpisten zion arte. Gustatzen zitzaion kanta, berriz jo gura zuen, bazekien berriro egingo zuela. Green Streeteko tabernatik etxera joan zen, eta han tea egin zuen eta aita zenaren larruzko bezalki handian jesarrita, irakurtzen jarri zen Gettysburgeko batailan Piketek gidatutako erasoaz. Lo geratu zen, eta amets egin zuen Piketen gizonak gelditzen zituela Emmitsburgeko errepidean bataila zelaera zijoazela, eta esaten ziela, bueltatu idazuen nire bandera. Deinolen lagun Sara oso emakume handia zen, eta hilema tasa afro oso handia zeukan. Deinolen etxeko portxean zeuden biak tea hartzen. Udazken amaierako arratsalde epela zen, lainotu xamarra. Deinol sumintzezko kulunkalkian zegoen, eta Sara oinak ipurdi azpian jesarrita zegoen bezalki kulunkarian. Zenbat gustatuko zitzaidan entzun izana, esan zuen Sarak. Bai, nire ere bai. Ni neu, ezin naiz leku horretara arrimatu ere egin. Hango edan beharra. Gaztetxo zuri hoiei gustatu egiten zaila edatea gero. Sarak bere atzazalak aztertu zituen. Bai, pentsatzen dut. Lekuak berez ez daukatxarrik. Gustatzen zaie musika, hori ematen du behintzat. Eta atzazalak pintatuko banitu? Deinolek betoskoa jarrita begiratu zion. Nahi baduzu? Benetan pintatu esan nahi dut. Badakizu, beltzez edo marra gorri, zuri eta urdinekin, halako zerbait. Eskua luzatu zuen, koloreak imaginatzen saiatu edo. Luze utzi beharko nituzke? Baina zertaz ari zara? Txorrabak. Deinol eta Sara supermerkatura joan ziren Baskaria eta Deinolen afaria erostera. Deinolek gurdia sakatzen zuen Piggly Wigglyn gora eta bera, eta Sara aurretik zijoan. Deinolek emakumearen mugimendu handiei eta pauso seguruei zo egin zien. Ordainlekuan, inguruetan salgai zeuden auto eta kamioien aldizkari bat gehitu zien, zintan jarrita zeuzkan gauzei. Zertarako da hori? Galdetu zion Sarak. Uste dut, kamioneta bat erosi nahi dudala.
kamioneta bat erosi? Zu eramateko hortik zehar atzaskalak pintatzen dituzunean. Gero, bazkaldu ondoren, Sarak bakarrik utzi zuenean, Daniel egongelan jesarri eta autoen aldizkaria hartu zuen. Susmatzen zuenez, baziren kamioi batzuk gustuko zituenak, bereziki 1978ko Ford bat, 3 tona laurdenekoa, aukerak ematen zizkioten beste ezaugarrien artean gauza ura zeukana. Bandera konfederatu itsasgarri bat, kabinaren atzeko kristal osoa hartzen zuena. Hurrengo goizean, telefono horretara deitu zuen, eta barbekin geratu zen, Travisen emaztearekin, handi pasatzekotan kamioneta ikusteko. Travis eta Barb ibaiaren bestaldean bizi ziren, Irmotis herrian. Deinoli betidanik azienden gaixotasun baten izena iruditu zitzaiona. Etxe berdinen labirintotik gidatu zuen autoa, harik eta kalea eta zenbakia aurkitu arte. Etxeko bata jantzita zeukan andre bat begira geratu zitzaion bere portxean kalearen beste aldetik, bere jardina inguratzen zuen burdin sarearen atzean, seguru. Kalearen bukaeran, gizon bat eta gaztetxo bat, koipez beteta, Dodge Charger desmantelatu batean zebiltzan lanean. Eskuak axolagabe garbitu eta Daniel aztertu zuten. Daniel aurreko jardinean sartu, plastikozko jostailuen labirintu bat zeharkatu eta atean jo zuen. Travisek zabaldu zuen eta sakar galdetu zuen. Zer? Kamionetaz galdetzeko deitu nuen, esan zuen Danielek. Ah, dantzara? Danielek baiezkoa egin zuen buruaz. Kamioneta atzeko patioan dago. Giltzak hartuko ditut. Barrura sartu eta atea bultzatu zuen, baina ez zen guztiz itxi. Danielek Travisen eta Barben arteko berbatukearen tasua aritu zuen, baina ez zituen berbak bereizi. Travisek atea berri zabaldu zuenean, bai entzun zion Barbie esaten. Telefonoz ez nion igarri. Hementxe, esan zuen Travisek. Erdu nirekin. Jardina zeharkatzen ari zirela, Danieleen Jensen autoari begiratu zion. Ze marka da hori? Jensen. Erra. Azkarra da? Esango nuke. Kamioneta apur bat zigortuta zegoen. Urdin argia zen, kapotean guztiz kolorgetua, eta aurreko kristalaren goialdean arrakala bat zeukan alderik alde. Travisek gidariaren atea zabaldu eta giltza sartu zuen kontaktuan. Korrikalari fina duzu hau, esan zuen. Danielek eskua jarri zuen kapot maiztuan eta bero sentitu zuen. Konturatu zen, Travisek motorra berotua zuela. Travisek giltza biratu eta motorra martxan jarri zen. Baiezkoa egin zion buruaz Danieli. Danielek ere baiezkoa egin zion. Gora begiratu zuen eta emakume ilori bat ikusi zuen atzeko portxeko barruko atearen atzetik begira. Enbrabea eta alternadorea aurten aldatutakoak dira. Travis atzera joan zen, kamionetaren kutxako hormara, eta barrura begiratu zuen. Erdoi pixka bat dauka, baina behan nahiko sendoa da. Daniel motorraren soinuari adi geratu zen. Apurtxu bat falta zaio, esan zuen. Hori buelta bat garajetik puntuan jartzen da, listo.
Deinolek so egin zion kabinako atzeko kristala estaltzen zuen matxinoen bandera itsasgarriari eta atzamarra zukitu zuen. Hori segituan despegatuko dozu, esan zuen Travisek. Ez, gustatzen zait. Deinol volantearen atzean jesarri zen. Bueltatxo bat eman nezake? Jakina! Travisek etxenantz begiratu zuen, gero Deinoli berriz. Balastak ondo daude, baina gogor sakatu behar dozu. Deinolek baiezkoa egin zion. Travisek atea itxi zuen, atzamar luzea kristal erdi jaitziaren ertzean jarrita. Deinol ohartu zen gizonaren atzazaletako bat belztuta zegoela. Buelta emango diote bloke bat edo biri. Emakume hile horia kanpoan zegoen orain, porlanesko eskaileretan. Deinolek martxan jarri zuen kamioneta eta patiotik atera zen. Bere autoaren ondotik igaro eta kalean behera joan zen. Artean ere, Chargerrean lanean zeuden gizonaren eta gaztetxoaren albotik pasatuz. Begira geratu zitzaizkion, eta hala zeuden artean ere, kurbara heldu eta eskumatara egin zuenean. Kamioneta itxuroso zebilen, baina egia esan horrek ez zuen garrantzirik. Travisen etxean bueltan, Deinolek giltza kamionetan utzi eta kanpora irten zen gurpil gastatuak ikusteko. Travis begira zegoen bitartean. Iragarkian 2000 jartzen zuen. Bai, baina prest nagori negoziatzeko. Beitu, 2000 eta berri hon emango dizkizut, etxera ekartzen baldin badidazu. Travis galduta zegoen. Azka egin zuen buruan, eta atzera begiratu zuen emazteren bila, baina ez zegoenan. Ta nondi bizi zara? Unibertsitate ondoan, 5 Pointsetik gertu. 2.200? Esan zuen Travisek, gehiago bere buruari, Deinoli baino. Bai, etxera eraman aldizut. Hementxe dauzkazu 200. Deinolek dirua zenbatu zuen eta gizonari eman zion. Gainerakoa eskudirutan emango dizut kamioneta dakartzunean. Travis bileteak bere atzamar meheekin astatzen ikusi zuen Deinolek. Laura kaldera ekartzerik bai? Egin dezake hori bai. Baina zertarako arraio behar duzu kamioneta bat? Galdetu zion Sarak. Mostradorera joan eta beste kafe kikara bat bete zuen. Gero mahaian jesarri zen berriro Deinelekin. Ez dut kamioneta erosiko. Tira, bai, kamioneta erosiko dut, baina bakarrik pegatinari eusteko behar dudalako. Pegatina da erosiko dudana. Pegatina? Bai, kamionetak konfederatuen bandera bat dauka atzeko kristalean. Zer? Erabaki dut matxinoen bandera neure bandera dela. Nire odola hegoaldeko odola da, ezta? Beraz, neure bandera da. Sarak kikara eta platera utzi zituen mahai gainean eta galleta bat hartu zuen mahai erdian zegoen plateretik. Burutik egin zaizu! Banekien hau gertatuko zela lanik egiten espazen nuen. Pertsonak lan egin behar du. Ez dut dirurik behar? Hori ez da kontua. Ez duzu diruagatik zertan lan egin. Zutundu zen, portxaren ertzeraino joan, eta kalera begiratu zuen, alde batera eta bestera. Liburuak eta musika dauzkat. Lan bat behar duzu,
Gogoko ez duzun jendearekin egoteko, gogoko ez dituzun gauzak egiten. Lan bat behar duzu zure burmuinaren parte hori betetzeko. Baina beranduegi da, pentsatzen dut. Dena dela, esan zuen Deinolek. Ikusi beharko zenituzken mutil rednek haien arpegiak Dixie dunienean. Etzekiten zer egin. Bandera madarikatu hori Ego Karolinako kapitolioaren gainean dago, ezta? Ba, bota ez, kendu egin behar diegu, hori da nik diodana. Hori da egin behar duzun guztia? Hori baino ez da dana? Ba bai. Daniel atzera bota zen kurunkalkian. Zuk begiratu aurpegia Travis gureari ona heltzen denean. Travis Laurak baino lehentxoago heldu zen kamionetarekin. Barbek haren atzean aparkatu zuen hori koloreko Transam bat. Andrea autotik atera eta portxeraino joan zen Travisekin. Etxea aztertu zuen begiekin. Aupa Travis, esan zuen Deinolek. Hau nire lagun Sara da. Travisek buru keinu bat egin zuen. Zu Barb izango zara, esan zuen Deinolek. Barbek irribarre ahul bat egin zuen. Travisek Sarari begiratu zion, gero berriz kamionetari, eta ostera ere Deinoli. Seguro ez duzula gura gauza hori leiotik kentzea? Erabat seguro. Erto. Deinolek Sarari begiratu zion Travisen aurpegia ikusten zegoela ziurtatzeko. Hemen dago falta zena. Esan zion dirua emanez. Kamionetako giltzak hartu zituen atzamarmeetatik. Barbek zizpuru egin eta galdetu zuen, galdera barruak erretzen eukiko balu bezala. Zergatik gure duzu euki bandera hori kamionetan? Eta zergatik ez du pa gura izango? Galdetu zion Deinolek. Barbek ez zekien zer esan. Une batez, bere oinak aztertzen geratu zen, gero etxerantz begiratu zuen berriro. Zera, etxe dotorea daukazu eta autodeportibo bat gidatzen duzu. Zetarako behar duzu alako kamioneta bat? Ez duzu dirua gura? Bai, dirua gura dugu, esan zuen Travisek, Barb begiradaz isilarazten saiatuz. Gauza garraiatzeko behar dut kamioneta, esan zuen Deinolek. Badakizu, erausketak eta Sarari begiratu zion laguntza eske. Liburuak? Esan zuen Sarak. Liburuak, alako gauzak. Deinolek eutsi egin zion Barben begiradari, emakumeak begiak apartatu arte. Deinolek ikusi zuen Travisek nola sinatzen zuen jabetzagiria, eta nola gero berari eskuratzen zion, eta papera hartzearekin batera, esan zuen. Suerte esan dut, Black Poweraren bandera dagoeneko ipinita zeukan kamioneta bat aurkitzea. Ze? Travisek aurpegia zimurtu zuen, ulertzeko aleginetan. Leioan jarrita dagoen Black Poweraren bandera, ez didazu esango, etzenekela? Travisek eta Barbek elkarri begiratu zioten. Tira, edo zelan ere, esan zuen Deinolek. Posten naiz elkarrekin konpondu izanaz. Sarari begiratu zion. Konbidatzen zaitut buelta bat ematen nire kamioneta berrian. Deinol eta Sarak jardina zeharkatu zuten, kamionetan sartu ziren, eta agur esan zieten eskuaz Travis eta Barbie, oraindik zutik baitzeuden Danielen jardinean,
haiek kamionetan joan zirenean. Biztaz galdu zituztenerako, Sara histeriaren mugetan zegoen. Ederra izan da! Esan zuen. Ez, esan zuen Danielek leun. Egia izan da. Ondorengo asteetan, Daniel eta bere kamioneta elkarrekin ikusteak arazoak sortu zizkien bati baino gehiagori. Two Notch Roadeko 7-Eleven bateko aparkalekuan, 72ko Monte Carlo batean zeuden gizon zuri handibik kargu hartu zioten. Zertan zabiltza horrekin kamionetan, mutiko? Galdetu zion bietan handienak. Arrotasunez paseatzen, esan zuen Danielek, haien Chevroleteko matrikulako matxino banderari erreparatuz. Zuek bezalaxe, brothers! Bigarren gizonak nahazturik pauso bat egin zuen Danielengana. Zer deitu diguzu? Brothers? Bigarren gizonak bultza egin zion Danieli bularrean bi ukabilekin, baina ez ikaragarri gogor. Ez dut arazorik nahi, esan zien Danielek. Orduan, Volkswagen bat geratu zen Danielen kamionetaren ondoko tokian, eta barrutik 4 gaztetxo beltzatera ziren, begira eta aurpegi serioekin. Zer gertatzen da? Galdetu zuen gidariak, guztien artean handiena ere bazenak. Gure bandera miresten ari ziren, esan zuen Danielek, kamioneta seinalatuz. Gaztetxoak nahaztuta geratu ziren. Bandera arrotasunez astintzen dugu, ezta? Brother gazteok? Danielek ukabila batu eta besoa ukondotik bilduz, Black Poweraren agurra egin zien. Ezta? Errepikatu zuen. Ezta? Bai, esan zuten mutilek. Gizon zuriak atzerantz joanak ziren, beren autorantz. Barrura erreiztatu eta alde egin zuten. Danielek gazteei begiratu eta ahal zuen neurrian aurpegi serioa jarriz, esan zien. Eskuratu bandera bat eta arrotasunez astindu. Gasolindegi batean, Ahmed Wilson izeneko abokatu bat bere BMW-eko depositoa betetzen zegoen, Danielen kamionetaren atzeko leihoari zuzen begira. Gero, Danieli so egin zion. Zurea? Galdetu zuen. Danielek aurreko kristala garbitzari utzi eta baiezkoa egin zion. Wilsonek ez zuen ezer galdetu. Danielen kamionetaren atzeko leihoa seinalatu, baino ez zuen egin. Power to the people! Esan zuen Danielek, eta barre egin zuen. Danielek, Dixie, jo zuen herriko beste taberna batean, oraingoan Rhythm and Blues dantza banda batekin, mediku beltzen elkartearen afarian. Hasierako harridura eta sumin aurpegiak txundidurazko barre bihurtu ziren, eta gero, ageriko adar jotze eta onarpena, kantak dantza egiteko moduko erritmo bizia hartu ahala. Gero abestu egin zuten, astiro, abesten ari ziren aiesen harridura sakonerako. Kotoiaren lurrean gurako nukegon, hango garaizaharrak ez daude aztuta. Begiratu arantz, arantz,
arantz. Laster, pertsona beltze gidatutako eta bandera konfederatuez hornitutako auto eta kamioneta gehiago hasi ziren ikusten. Hasieran batzuk, eta gero asko, Kolumbiatik zehar, Hego Karolinan. Negozio gizon beltzek eta Liz ministroek matxinoen banderaren pinak eta orratzak zeramatzaten paparrean eta gorbatetan. Hego Karolinako Unibertsitate Publikoan, Orangeburgeko erakunde gehien bat beltza, bandak banderarekin desfilatu zuen ikasturte hasierako zeremonian. Hego Karolina osoan jende beltza zebilen bandera konfederatua astintzen. Simboloa desagertzen hasi zen kamioi txarretatik eta katuekin altxatutako 4x4 autoen leihoetatik. Eta hurrengo uztailaren 4an, ikurra erabili zenean familia beltzen jardin eta piknik zelaiak apaintzeko, oihala isil-isilik desagertu zen Hego Karolinako Kapitoliotik. Amerikako Estatu Batuetako eta Hego Karolinako banderen ondotik. Etzen egon, ez zeremoniarik, ez adierazpenik. Egun batean, Joana zen. Begiratu arantz, arantz, arantz. Entzun duzu kultur jabekuntza. Egilea, Percival Everett. Itzultzailea eta irakurlea, Ana Morales. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Wind taldearena. Besterik adierazi ezean, gure musikak jamendo.cometik hartuak dira, eta soinu efektuak berriz freesound.cometik ateratakoak. Podcast hau egiten dugu Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Gure audioak online entzuteko edo eskuratzeko eta podcastaren arpidedun egiteko, bilagaitzazu iTunesen edo joan gure blogera irubebikoitz.blogspot.com.
blogak.com/isaalp. Irriketan gaude zure iritzia jakiteko eta zure gurariak betetzeko. Beraz, gure blogera zoazenean, ez ahaztu iruzkina ustea eta irakurgai proposamenak egitea. Eskerrik asko gurera hurbiltzeagatik. Gustora egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!